Jai daukazunean ere, ohitura daukazu irratia entzuteko, irratian ez zaudenean? Bai. Irrati asko entzuten dut, bai. Entzuten dut gutxio oporretan. Saiatzen naiz oporretan pixkat klik iten. Bai, deskonektatzen ez da? Pixkat, bai. Baina normalen, bai, beti da opiztuta kotxean irratia, sukaldean irratia, jeikitzeko irratia, bai, irrati asko entzuten dut. Eta telebista? Telebista ez gutxi? Gutxi. Ui, hori begira da. Bi batzuek ikusten omen du? Bi batzuek, bai, parean tokatzen denean, baina eske Mikel, nik etxana honean izaten da sukaldeko lana, egin beharrekoa, eta sukaldean ez dago telebistarik. Hori ideia oso ona da. Propio jun behar da, bai ba, eta propio jun behar da telebista ikustera, eta hori izaten da gauean. Ikusten dut, bi batzuek gurasoen etxean. Haie bai dituzuela ikusle finak. Bai. Eta orduan, gurasoen etxean tokatzen aizenean, orduan bai ikusten dut bi batzuek. Oso ongi, orduan besarkada bat ari ere. Bai. Arantxa, 1981an Euskal Filologia amaitu berritan, hasi zinen zu Euskal Irratian lanean, ez da? Nola suertatu zen? Badakizu nola izan zen? Aiginan iten, nik ikasi nun deustun, eutegen, eta aiginan iten karrera bukaerako horla. Argazkiak ateratzen, eta sekulako folioia, eta jale bat, abaze honan, eta etorri zitzaidan Patxi Altuna, ja, hiltzen, jesuita, eta esan zian, Arantxaztu ja lanean zabiltza ez, garai hartan ninen bilen Maizpide Euskaltegian, ja klaseak ematen hasita, hortxe sartzen nahi nintzen, eta esan nien, bai, baina ze pasatzea ba, eta ez, Euskadi Irratiti deitu dute, ordezkapenetarako eta jendea behar dutela, eta nola? Eman nire izena, Patxi? Eman nire izena, mesedezen, eretzako Euskadi Irratia, nik etxan entzuten Euskadi Irratia. Baina Euskadi Irratien lan egitea zen, orduan, puf! Gauza hundia, ez da? Sekulakoa, ilusio bat egin zian. Eta behin lortu zenuenean Euskadi Irratira iristea, lehenbiziko egun horiek, gogoan dituzu lehenbiziko paus horiek? Jo, ez ditut behukiko, Xabi. Udara zen, ni oso kerrezpanago hasi nintzen santio egun batez, jaieguna. Destinoa, hori lanik egin egitzuenean, sorprez, ez? Ordezkapenak egiten, ez da? Eta ordezkapenak egiten Tere Belokiren ordez hasi nintzen. Eta udara eguerdiko programa baten, eta hortxe hasi nintzen, eta, gero esan ziaten jarraituko zenuke, eta nik baietz, eta gero pasan nintzen asteburutako informatibotara, bakarrik larun bat eta igandetan egiten nuen informatibotan. Astean zer Maizpide nahi nintzen. Eta gero ja udara aldatu zen, eta udaran programa txiki bat egingo zenuke Bazkalondotan, Euskal Musika nagusi zen programa bat, itxoenea ondo esaten deten, Udaran hasi ginenez, urazan itzalean, ordu bitartatik lauetara. Eta gero, kurtsoan zer jarraituko zenuke, eta nik da nahi baietz. Orduan, itzaletik pasa ginen Kuluskan pasa ginen. Eta gero ja hasi nintzen, udapartean, Jaime Otamendik eta hauek oporrak hartzen zituztenean, goizeko magazina eitea, eta hortik, asteburuko magazinera. Zuk dena bai, oso ongi. Nik dena bai. Nik dena bai. Hala, behar do, jarrera. Dena bai. Oso ongi. Zure erreferenteak. Zein izan ziren zure erreferenteak garai hartan? Hombre, garai hartan, nire erreferenteak ziren, hauek, Jaime Otamendi, Arantxa Iturbe, Nikolas Aldai, jende hau zan orduan, Puripurian, Euskadi Irratian behintzat hoi ezien esatari nagusiak, eta guk hoiek hartzen genitun erreferentzi bezala, eta hoiekin egiten genuen lan, eta hoiei galdetu, ze ni filologiatik nentorren, Zakit hori esan daiteke, baina intrusismo pixkat izan zen, baina, garai hartan, gu izan ginen azkenak. Gu Asier Rodriozola, eta holako bospasei lagun izan ginen, nik uste ja azkenak, Euskal Filologiatik sartu ginenak, horrezkapenak egitea, eta gero, hor urte asko egin da gero, lortu genuen. Arantxa, asteburun lan egitea ze gauza ona eta ze gauza txarra daka. Denetatik izango du, ez da beti ona izango. Asteburua, kuidao. Ja. Ez que, kanpotik behiratuta ez da asteburuero lan egitea. Hori da. Ze gorra irutzen dan, ez? Ni ja oitu inaiz, ni eta nire ingurukoak ere bai, ze guk 4 egunetan lan egiten deu eta 3 deskantxu,
3 eta erdi deskantxu, Bida, ongi esan, Mikel, 3 eta erdi, Erdi hori asko da. Asko, batez igande atxaldea dela kontutan izan da. Begira. Gauzat esango izute, igande atxaldea izaten da gehienetan siestarako, Oso nekatuta bukatzen dugu, batez ere jornadako oso goiz hasten ditugulako. Oso goiz juten gehi irratia, etortzen geha. Baina ona ez diazu esan, zerbait ona baldaka. Hori dauka ona. Hori da ona, bale. Bakizu zer dan? Bale, hori da ona. 3 egun terdi jai eukitzea, hori da ona. Ona da, aktualidadea asteburutan pixka tapaldu iten dela, orduan zure lanare ez da astean zehar bezain trepidantea nahi badezu. Laneko giroa ere, jende asko jaidunez, lasaiagoa da, redakzioan eta... Nagusiek ez daude ondoan. Beste ritmo bat hartzen. Agian igabe. Badakizu asteburuak zer daukan ona, adibidez. Eta honek badaki pixkat hori, Badaki pixka, bai. Eta badakizu zer daukan asteburuak ona, adibidez, larun bat goizetan, Landaberri entzun dezakezula. Eta Arantxa entzun dezakezula, Jakoba Errekondo bezalako artista handi batekin. Ura bai artista. Zer da Jakoba, Arantxa? Ura bai artista. Jo, izlari bikaine, azteko. Engantzatu itezaitu. Bueno, eta bistakoa da, Bistakoa da, ze... Baraitzaile asko. Asko ditu, eta ez dia prezeski baratzen ibiltzen dianak edo basoan edo frutarroalekin. Baina engantzatu iten du jendea. Eta gero, denetaz daki. Memoria sekulakoa dauka, eta beti dauka erantzun bat galdetzen dioten nahi. Egia da, prestatura iten deu pixkatez, ez dugu esango ez etzik. Jasotzek dugun galderak aurretik eta prestatzeko bete izaten dugu, baina eski, improvisature alaxe iten du. Bai. Esan duzu, ez da, ez direla denak baratzean ibiltzen direnak, eta adin desberdinetakoak, belaunaldi desberdinetako jendea jarraitzen du. Jende mordo batek esate digu, ez zuekin hasi naiz edo hasi berria gea, barazkintzan, jakin nahiko nuke. Bai. Bueno, eta horiek pentsatzen dugu gazte xamarrak diala, ez dakigu adinik eta hola, baina bai. Eta gero dia poza ematen du, ez? Sekulakoa. Eta poza handia bakizu zerk ematen du Landaberrin. Komentario txiki bat egite duzu, eta derrepente hasten dira WhatsAppean, mezuak. Erne eta parte hartzeko pres jendea, eta feedback bat, igual beste programa batzutan askoz ere nekazagoa gana. Bueno, mezuak esan duzu, argazkiak ere, bai, ez da? Argazkia jasotze dituzu, eta horri aritzen zarete, argazkiari begira, bai, honek ez dakitzerre ematen du, eta... Ze ote du, hau nongo ote da. Bai, non bizi da landare hori, Non bizi da landare hori, bai. Argazkiek, oso diferentea da, landare bati buruz, eta batez ere gaixotasun bat baldima dauka, edo ikusita erantzutea, edo ez ikusita, ez? Eta jendek sekulako lanak hartzen ditu, eta gero argazki askotan, naizta zabaldu, argazkia ez da bere izten, eta berriz atera beharko dio, esatu gure nausiak, eta orduan berriz atera behartzaio. Eta Jakobak zerbait balin badu umorea ere badaukagu, umore fina. Hor, gogoan daukagu hilarrak eta babak futbolarekin nahastu zenituztenekoa. Hori etzan nirekin, Ez? Ez, hori etzan gure garaian. Gu famosoa, gure txiste famatuena da Kortinena, nik uste dut. Norena? Kortinena. Zer zen Kortinekin? Bakarren bate bializun argazki bat, landare batena, landareei buruzko galdera zen, naiz goratzen ze galdetzen zuen landareari buruz. Eta esan zuen, hor igual kortinak aldatu beharra, ez? Hori hona, Guri ere botatzigun, Guri ere hemen botatzigun. Eta orduan, Arantxa esan ez, bueno, izu, haintxusiak ez dira, kortinak, ez? Hori humori puntxu bat eukitzera. Jakobak eta biok programaren beste lagun baten omenaldian, parte hartu zenuten, Pello Zabalaren omenaldian, galera handia izan zen Pellorena. Bai. Oendik superatu ez deguna. Oendik gainditu ez degun galera, beti gogoratzen gau, indala gutxi pasaberriak dira, udako temporak hor daude irudiak, ez? Zai egoten ginen, temporen zai, beti? Bai, beti egoten ginen, Pelloren zai, oendik ere jasotzen ditugu noizean behin mezuk, ama behatzi terditan puntuan, Pello falta, oraindik ere iristen dira, bai. Bueno, hau izan zan... Hau da, Pelloren omenez, Arantzazun landatu zenuten zueixka bat, ez da, Arantxa? Gurbitza. Urbitza. Gurbitza. Bai, gurbitza da. Eta zergatik gurbitza eta ez bestea? Jakobak aukeratuzun. Hori izan zan, Pello hiltzan asteazken arratsalde batez, eta
ostegunean inkorporatzen nintzen lanea, eta larun bateko saioan zer egin, zer ez egin, pentsatu behar zeon, zerbait egin nahi genuen, noski. Ondo merezia zeukalako Pelok. Eta orduan, hainbeste hitz egin zan Pelori buruz, hainbeste bere korteak, hainbeste bere irudiak, eta, bueno, esan genuen, zeingo diogugu, ze gelditze zaigu landa berri nahiteko landare bat, jarriko dugu bere oroitzapenez. Eta hola hasi ginen, eta gauza txiki bat izan behartzuna, bihurtu zen azkenen familikon babesean landatu genuen Gurbitzori, Jakobari komentatu, bai, nik hartuko dut landarea, nik hartuko ditut landarea landatzeko beharrezko dien guztik. Atxurrare bai, dena, nik. Zuez arduratu hortaz. Bueno, nik grabadora, eta anjun ginen, eta geneukan familia zai, Arantzazuko plazan. Ze polita, Polita, oso polita. Eta lagundu ziguten, eta asko eskertu genien, eta maiatzaren hasieran izan nintzen, ikusten, eta kimu berriak ematen nahi da. Bai, ongi dago landarea? Oso ongi dago. Orain bela bisitatu dezakezu, ezta? Dago bitxilore zinguratuta, belardi ondi badauka ondoan, eta jakin izan banu emango nizuen argazkia. Eta hori, dauzka kimu berriak, berde-berdeak, eta oso ondo dago, bai. Pello falta, baina Gurbitzan dago. Bai, Jakobak esan zuen omenaldian Euskal Herriko jakintsu bat galdu genuela. Bai, ezpa, horrek ere denai buruzekin, eta gero hain ondo esaten zituen gauzak. Egia esan, suerte bikaine dauketze, hain izlari onak dauzket ondon, hain adituk die, hain beste dakite, hain beste ikasten dut aldi oro, gero erdia ahaztu iten da, baina beste laur den bat edo gelditzen da. Zerbaitekin gelditzen gara beti. Beti pixkat, ez? Bai, baina... Arantzazuke irratian erraldoia handiak ondoan izateko aukera eta zortea izan duzu, eta beste horietakoa da Felix Zubia. Ez dakit nola esan, Euskal Herriko mediku ere bilakatu zaigun Felix Zubia. Batez ere pandemia garaian, ez da? Bai. Bai, batez ere pandemia garaian, bai. Ez ziren garai errazak izan zuentzat horiek ere? Oso zailak. Beretzat batez ere, eta lanerako ere gogorrak izan ziren, bai. Bakizu zenbat mezu. Iaia ezin kudeatu adina mezu, Normalean jasotzen ditugu mezuak 3 bidetatik. WhatsAppez, e-mailez, eta erantzun gailuz. Eta zan alako zaparra da, eta gero normala deno geunden animoz hor nonbait, eta Felix, boladaz oso eskaz. Eta ala ere, igandero hortxe. Bueno, hori ere pasa genuen, eta lasaitu geha. Pasatu genuen hori da, lasaitu gara, esan nahi dut, pandemia amaitu den edo honetan, Felix zer moduz dago, animoze indartsuago? Asko zobeto dago, bai, asko zobeto. Oain dela, zenbat izan zen, 3-4 aste esan genuen endemiko bihurtu zala ja, eta nik, endemiko, baina hori ez pentsa hona da nik, esan zian behak eta. Klaro, pandemia txarra da, baina endemiak esan nahi du hor da hola gaitza. Gaitzala ez dara desagertu, ez? Baina, lanerako eta beste lasaitasun bat, eta egia da, oaindik ere, eta Felixek asko insistitzen du hortan, jende hiltzen nahi dela COVID-agatik. Eta igual, joera daukagu, kalean horren beste kasu ez daudenez, eta harinagoak dienez askoz ez, hortaz aztea, egia da, oaindikan ere, COVID-agatik jende hiltzen dela, baina, egoera oso diferentea da.